Lehenik eta behin, mila esker. Mila esker gure eskuren izenean, konferentziako maietan parte hartu duzuen guztioi, eskerrak aurrenez, estitxu. Jon, Maite, Jordan, Ane, Zelai, Malen, Nagore, Pili, moltes gracias, Xavier, eta Vincent, eta merci beaucoup, Michel. Mila esker konferentzia hau posible egin duzuen guztioi, eta mila esker noski, ona hurbildu zareten guztioi. Iritzi trukea izan dugu. Iritzi truke aberatsa. Gogoeta egin dugu, eta gogoeta egin dugu funtsesko gai bati buruz. Zein printzipiori lotuta eraikitzen ari garen gure nazioak. Eta batez ere, estaturik gabeko nazioak, nazio gutxituak, eta jakina gurea, Euskal Herria. Entzun dugu garai nahasiak bizi ditugula, ziurtasun gutxikoak. Badakigu mugimendu erreakzionarioko eta baztertzaile batek atzera eraman nahi gaituela eskubideen esparruan. Baina esperantzarako motiboak ere baditugu. Gure herriari begira, honako ideia hauek partekatu nahi ditut zuekin, guztiokin. Hauek ere, gogoetarako baliagarriak izan daitezkeelakoan. Lehenik, Euskal Herriak burujabetza osoa behar du. Eta behar horrek ardura bat dakarkigu herri hau egituratzen dugun instituzio, eragile sozial, politiko, kultural eta bar guztioi. Edozein aukera edo zirrikitu aprobetxatu behar dugu. Helmugarako bidean aurrera egiteko aukera txikiena bada ere. Eta berriro esango dugu, horrek ambizioa eta herri ikuspegia izatea eskatzen du. Eskatzen digu guztioi. Bigarrenik, gure herria, herritarren eskubide zibil, politiko, sozial eta kulturalen zutabeen gainean eraikiko dugu. Eskubide individual eta kolektiboen gainean. Ez dago herri librerik, bertako herritarrak libre ez badira. Burujabetza, demokrazian, justizia sozialean eta eskubideetan sakontzeko bidea ere bada guretzat. Printzipio bana ezinak dira. Hori da gure eredua. Euskal Herriko gehiengo sozial eta politikoak partekatua. Bizi berritu, indartu eta zabaldu dezagun eredu hori. Eta hirugarrenik, esperantzarako deia. Euskal Herritarrok nahiko esperientzia dugu metatua haize kontra ibiltzen. Eta herri gisa aurrera egiten. Asmatu egin dugu gauza batzuetan, beste batzuetan akaso ezain beste. Baina lesioak ere atera ditugu. Beraz, elkar gaitezen, elkartu gaitezen. Beste askotan egin dugun bezala, jorra dezagun elkarlanaren bidea. Anitza gara, diferentziak ditugu, baina herri hau maite dugu eta onena nahi dugu gure herrikideentzat. Gure eskun, gure txikian, esko atera da txikiarena, baina gure txikian horretan ari gara. Gernika Palestina eta gu ere bairekin elkarlanean aritu izan ginen Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko partidu egunean. Aekarekin batera ibiliko gara korrikan. Eta berriki hitzarmena sinatu dugu Euskal Herria baterarekin
aberri egunaren ospakizun bateratuaren antolakuntzan parte hartzeko. Bide batez, konbidatuta zaudete, eta orduak izue konbidapena, martxoaren 28an, Lizarran egoteko. Elkarlana funtsezkoa da. Gaur elkarrekin pentsatu dugu, jardun dezagun bihartik aurrera ere, elkarrekin. Euskal Herria necesita soberanía. Necesita soberanía, entre otras cosas, para garantizar y ampliar los derechos de su ciudadanía y mejorar su bienestar. Más soberanía igual a más democracia, igual a más justicia social, igual a más derechos. Ese es nuestro modelo. Y ante esa necesidad, a las instituciones y agentes políticos, sociales y culturales de este país, solo nos queda actuar con responsabilidad y aprovechar cualquier oportunidad, por mínima que sea, para avanzar en el camino hacia la plena soberanía. Ambición y compromiso con el país y su gente, hoy y mañana. También si llegaran tiempos oscuros, por supuesto, pero por encima de coyunturas, también ambición y compromiso con Euskal Herria y con la ciudadanía vasca. Agian, txikitik eta elkarrekin aritzean datza kontua, baina inoiz eta sekula txiki sentitu gabe. Besterik gabe, mila esker berriz ere guzti-guztioi, eta orain solasean aritzeko aukera izango dugu mokadutxo bat eskuartean dugularik. Eskerrik asko!